Kapitan pilotoak ez ezik, kapitainak eta pilotoak ere eman ditu Euskal Herriak. Haietako bat, Zarauztarra da eta hementxe daukagu zain. Amaia Albizu. Spinning off in circles till the atoms hit the rails. The atoms hit the rails. ¿Qué pasa, somos? Amaia, somos? Ondo. Ondo? Bai. Ze, jai edo? Ez, goizian lanean jardun da. Hemen goizian jardun da. Pasaian ez da? Bai, Pasaiako itsasarrantza eskolan, Blas de Lezo. Itsasarrantza eskolan. Eta zuzea, Amaia, marina merkanteko, itsas merkataritzako pilotua. Hori da. Nun nintzen dituen praktikak? Goatzen naiz nire aurrenengoen barkia izan zen petroleuntzi batean, Arteaga izena du. Eta enbarkatu nun Sinesen, Portugalen. Eta aurrenengo biaxia izan zen Sinestik Mondstadea, Noruegan. Bai. Goatzen naiz horrena. Aurretik itxasuan ibili zinen? Ez. Baina ez, Gure etxean ez dira itxasuan ibiltzekoak. Ez da gau ez txalupaikan, ez ezar. Zora biloan bildurrik ez? Ez, garai hartan ez, baina gero bai. Bai? Gero bai, ni zora bilatzen naiz. Oitzezea, ez mareatzea baizik, eotea mareatuta eta oitu itezea. Eotea mareatuta, Bai, gaizki zaude, baina zaude. Aguanta. Hori da. Eta zen izatezian zure eginkizunak, baporen, Amaia? Barkoak eramango duen ruta itia, pentsatzia, ze irrati komunikazio mantendu beharkoian ruta hortan, publikazio edanak eguneratuta eukitziak. Lehen manda, edo gaur egun ja piloto automatikoak egin. Gu portuan ez bada beti piloto automatikoak egin, ez dela oso astu egiten da. Bueno, getarin gaude, ozen bajura konta. Venga. Kapitainak, gaurkoz, ze merkataluntzetan ibiltzen dira? Ez dakit, gaserotan, petrolilua, ez dakit, barko tipo asko da, tanke edo deitze joenak, petroleuakin, gas naturala, garilla, txatarra beha. Danetik, ez da? Danetik eramatea, pentsatzen ez dituzun gauzak eramatea. Bai, zunu nibilizea? Mundu zabalen, bai, batzutan izan ditugu kanpaina osoak Libian kargatuta Italiara, edo... Zerekin, Libian? Gasa, butano eta propanokin, bai. Saudi Arabiatik Japonia baita, Venezuelatik ere, Venezuelatik estatu batuta baita, danetik pixka. Denborale bildurgarriotakoik, arbat aldezu? Bai, ni goatzen naiz behin, gas Baltik izena zuen barko batean, hemen gindoazen Petikugo nor Frantzian, ni gordian egon da, jetxinitzan bukatu nunien da, kamareteko batia ezin iriki. Sofan ekan, lurretik askatu zen, maia puskatu zin, eta gelditu zen trabestuta atia izten. Eta sartu nitzarien kamarotea, dena puskatuta zegoen, ordenagailua zintzili, Bai. Itxasua bildurtzeko ez da? Bai, esan bai. Emakume bakarra izatea askotan baporen, zer mozen bat esan? Baina azkenean, pentsatzen baldin mazo zen emakume bakarra izoi larreina del mundo gaizki, hori ez da kontua. Han azkenean bat gehiago, beste danek egiten lan berdinen berdezu. Falta mototizu? Batzutan bai. Batzutan pentsatzen, ingo nuke hola viajetxo bat, ez dut baina pentsatzen kanpaina bat, igual 3 hilabete ez, baina viajetxo bat, Saudi Arabiatik, Japonea, hola, que bien. Amaia, puntu aldea? Venga, pasen. Amaia, asmatuko altzen duke, hau ematen? Hori da, pixkatekin bai, pentsatze bai. Bai, ez da? Itxason tokatu zazizu egoera, larrialdi egoerak? Zailak? Zute bat bai, denboliare bai, istripuren bate bai. Zuntzako egoera zaila, ez da? Itxasuan gero edozen gauza da zaila, itxasuan... Apendizit izan Apendizit bat ezekin hilitezea, zehingo dugu ba, ez? Hoi galdera, inuzentin dut. Zenbat daño egon Nola deskribatuko zenuke, panorama? Olatua ez da, zenbat metro, zenbat. Izatea, zuazen barkoan arabela, eta ja behin ura, olatua barkoa sartze bada, gaizki guaz. Ikiatu? Bai, ez da? Ez pentsatu ondoa jungo behani, baina bai, ikatuta bai. Beste kontu bat, baporetan, hemen bajuran behintzapai, eta alturan superstizioek eta siniskerik eta asko aldaude. Hemen ez da, baina han merkantetan asko, bai. Nik lan asko indez baita ere Filipinumakin, eta haiek edia oso superstizioa, baina oso, Txistua jotze bazu, aixe erakarriko zula eta mesedez isilik euteko, eta aterkiek ez eramateko barkoa. Txantxei gabe ez da? Ez, zer jo esan dako. Bai, hemen emate duela arra jotzen nahi gala, baina ez, zu nik ikusita dakat, lurrea jun euri jasi aterkile erosi, aterkilekin barkoa bueltatu,
Eta portaloian zeo marineroak hartu eta harrita.